Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Gaurkoan, Zarikiain herrira hurbildu gara. Zarikiain Iruñandoan dagoen herria da, eta hemendik Erreniaga mendia igoko dugu. 1039 metro dituen mendia da. Erreniaga mendian, haize errotak nagusi dira. Izan ere, 1984 urtean, Nafarroako lehen haize errotak eraiki zituzten bertan. Hemendik, Zarikiain herritik, 7 kilometro izango ditugu guztira, Erreniaga tontorrera arte. Bertan, antena bat daukagu ere. Eta nola ez, hemendik Donejakue bidea pasatzen da. Bere marka jarraituz, iritsiko gara tontorrera. Ibilbidearekin hasi baino lehen, hemen Zarikiain herrian dagoen kartel batekin topatu gara. Hemen, justo Erreniaga tontorra iristeko, Zarikiaitik dauden kilometroak aipatzen dizkigu. Eta baita inguruko informazio orokorra ere bai. Dena den, gu ibilbidea pixkoa luzatuko dugu tontorrera iristeko. Eta 2 kilometro ordez, 6 kilometro iristera izango dira. Besterik gabe, Donejakue bideak markak jarraituko ditugu. Erreniaga, Iruñetik 10 kilometrotara hegoaldean kokatuta dagoen mendia da. 1039 metroko garaiera duena. Mendia oso ezaguna da. 1984ean, Nafarroako lehen haize errotak bertan ipini zirelako. Donejakue bideak zeharkatzen duenez, bertatik pasatzen den jende ugarirekin topatu gaitezke. Gure gaurko abiapuntua, Zarikieri herria bada ere, inguruko beste herrietatik ere igotzeko aukera badago. Iparraldeko mendi magaletatik desnibel gutxi duen aldapa igoko dugu. Eta behin mendi ertzean gaudela, tontorreraino abiatuko gara. Bertize geodesikora heldu arte. Ibilbideak behatoti batetik pasatzeko aukera emango digu. Baita Kronlech forma duen memorial batetik ere. Hortik, Erreniaga mendiak dituen ikuspegitatik aparte, historia ere helarazten duen mendia dela erakusten dugu. Beno lagunok, herritik irten eta lehenengo gauza daukaguna marka jarraitzea besterik ez dugu. Aurrean errotak ditugu, ikusten dugu ja hemendik tontorraren behintzat mendi ertza. Eta hemendik pista jarraitzea besterik ez dugu eta eguraldi honekin, primeran kremako eguzki eman, ura hartu, iturrian hemen herrian ura dagolako eta aurrera jarraitu. Hasieran aipatu dugun bezala, gure bidea luzatuko dugunez, guk eskuineko pista hartuko dugu, ezkerrean Donejakue bidea utziz. Gogoratu hemendik, 5-4 kilometro izango ditugula tontorreraino. Eta Donejakue bidean berriz, 2 kilometrotan tontorrean egongo zarela. Gu eskuineko aldera goaz. Bueno, kaixo, berriz ere, zuekin gaur Erreniaga mendira etorri gara. Hementxe, Erreniaga, 1000 eta gutxiko Iruñerriko mendia da. Eta, bueno, haren ezaugarriak Iruñerriaren hegoaldean dagoela bada. Eta hementxe,
alde handia dago, bai bere ipar malde eta hego aldeko maldeen artean. Biogeografikoki gainera, hementxe alde handia dago, bakarrik klimatikoki, askotan, Iruñerrian, lainoa edo euria daukagu, eta aldiz, hegoaldean aurkitzen den Baldizarbe bailara, oskarbi edo euririk gabeko egunak izaten ohi dugu. Beti bezala, edo askotan bezala, haize handia nabari da hementxe, eta saiatuko gara gaurkoan Erreniega mendiaren bai animalia zein landareen pixkat ezaugarriak eta ea sorteri dakagun eta zuen ganatzeko. Ongi etorriak. Erreniegako lepoan gaude. Bada forma berezi bat edo bailarako forma berezia duen mendiaren zati bat, hementxe, justo, bai Donejakoko bideko peregrinoa pasatu egiten dira, baita animaliak, batez ere hegaztiak haien migrazioan erabiltzen dituzte lepo hauek, haien ipar eta hegoko bidea, pixkat, gure mendateak igarotzeko. Hementxe, bai gizakiak, bai animaliak, bat egiten dugu, eta hementxe, Donejakoko bideko lagunen elkartea, 1986 urtean, garatu duten monumentu hau, pixkat, Erreniega mendiaren pixkat pasoa edo eta Donejakoko bidea bat egiten duten lekuan. Erreniega mendia funtzionatzen du pixkat, klimaren aldetasuna edo ezberdintzen du. Bai Erreniegaren hegoaldean zein iparraldean pixkat, bai temperatura zein prezipitazioaren alde nabaria da bien bitarten artean. Agian, temperatura honen aldea edo ezberdintasuna, uin edo haize hauek ekoizten ditu. Hementxe, paratzen da eta Erreniegaren beste ezaugarri bada, honi dagokio Nafarroan jarri zen lehendabiziko parke eolikoa. Hemen ereatzekaldean ikusten dira pixkat errota horiek. 1994 urtean jarri egin zituzten, eta oraingo edo gaur egun jartzen diren, baino askoz txikiagoak dira. Agian pala hauek 15 metrokoak ziren, edo dira, eta orain jartzen dituztena 120 metroko pala dira. Iruñerrian eta leku askotan, leku guztietan, jakin dezakegu ze haizeren norabidea daukagun bakarrik errotetari begira botatzen. Adibidez, fijatzen bazarete, gaur, ezkerraldera edo erloju ardatzen kontrako norabidean giratzen ari dira, horrek esan nahi du hego haizea daukagula. Aldiz, ikusten baditugu eta ikusten badugu erloju ardatzen norabidean giratzen ari direla, horrek esan nahi du ipar haizea daukagula. Beraz, bakarrik begibistaz jakin dezakegu zen nolako eguraldia izan dezakegun bai Iruñerrian edo bai errotak ikusten ditugun lekuetan. Aldiz, geldiri baldin badaude, ez dago ezerik, noski.
Gaur, Zizur Txikian gaude. Zizur Txikia Iruña herrian kokatuta dago, hemen oso hurbil ikus dezakegu Iruña, eta herri txiki hau Iruña eta baita Erreniega mendiaren tartean dago, hemendik Doneiako bidea pasatzen da, berez hemen Eregibelean daukagu garaibatako erromesen ospitala edo aterpetxea. 12. mendeko eraikin erromanikoa, gaur egun baita aterpetxe bezala funtzionatzen duena. Gaur egun, Zizur Txikiak 2000 bat biztanle ditu, eta Iruña herriko hainbat herrietan bezala horrelako kontrasteak aurkitzen ditugu. Alde batetik, hor daukagu bai Iruña, baita ere landa eremuan gaude, baina berriz, kontutan izanta, nola Nafarroko hiriburutik oso hurbil gaude, eta orduan hainbat urbanizazio, hainbat eraikin egin dira, baita poligonoak eta, nahiz eta oraindik gaur egun landa eremuan egon. Hemen dugu Pablo Loron, Zizurtarra. Zizurtarra bai. Nahiz eta oraintxe bertan Zizurren egon biharrean Galarren gaude, Zizurtik oso hurbil, herri ederra, polita, hemendik ikus dezakegu ez Iruña herriko herriak bakarrik, baizik eta baita hemen inguruko landak eta hemengo landa eremua. Eta zuk berez Nafarroko mendi federazioan sartuta zaude, ezta? Bai, horretan sartuta nago, bide batzordean, hori, senderoak eta markatzen, homologatzen, bai, horretan. Eta bueno, gero inguruko honetan askotan ibiltzen eta lurrak eta txokoak ezagutzen. Aski ongi ezagutuko dituzu ez bakarrik hemengo ibilbidea, baizik eta Nafarro osoko ibilbide guztiak. Ez. Nafarro oso ondia da, zabala, eta asko bai ezagutzen ditu, baina badira, hainbeste bide, hainbeste medi oraindik ezagutzeko eta gozatzeko. Eta gu oraintxe hemen gaude, Galarren gaude, eta punta batean ikus dezakegu Zizur, baina gero hemendik oso hurbil gainera daukagu baita Erreniega. Bai, Erreniega, Iruña herria mendiz inguratuta dago, eta iparraldean badugu Ezkaba, errete baterako, baina 900 metro inguru altura, eta gero Erreniega, bezaitekan hegoaldean, eta ikusi dugu Erreniega Iruña herrian, ikusten da punta batetik edo bestetik. Bai. Beno lagunok, iritsi gara Aizerrotak gauden zatira. Hemendik Zarikiegi herria ikus dezakegu. Eta Aizerrotak ere bai, haize pilo dabil hemen tontorrean. Eta ez duzu ikuste, baina Aizerrotak azkar dabiltza. Beno, hemen azkeneko kilometroak geratzen zaizkigu eta gero baseliza batera helduko gara. Jarraituko dugu gure martxarekin. Iritsi gara Erreniega mendiko antenetara. Hemendik tontorra ikusi dezakegu. Izan ere bertize geodesikoa hemendik ikusten dugu, txuria baita. Beno, hemengo zatia pasa ondoren eta egia esan kriston bistak disfrutatu ondoren, hor aurrean komentatuko dugu, hemendik zer ikusteko aukera daukagun. Bagoaz! Iritsi gara gure tontorrera, Erreniega mendira.
1039 metro dituen mendia. Gu Zarikien herritik atera gara, eta bidean barna denetarik izan dugu. Hasieran Donejako bidea hartu dugu, eta errotak hasten diren beste alderaino, hau da, mendebalderaino joan gara. Mendebaldirik zehar, mendi ertzetik, errotak ikusiz, Tontorreraino heldu gara. Guztira, 3,5 kilometro gutxi gara atera zaizkigu, eta hemendik bera, ibilbide berdina egingo dugu. Hemen ikuspegi dagokionez, atzean Lizarraldea aurkitu dezakegu, eta bertan, nola ez, Jurramendi mendia. Beste aldean berriz, errotetan geudenean, hobeto ikusten genuen, baina Ezkaba mendia, Iruñerria eta ondoko beste hainbat tontor ikus ditzakegu. Beno, hemendik, hau bukatuta, ibilbide berdina egingo dugu berantza. Ura hartu, zeo zer jan, bistaz disfrutatuz, eguraldeaz disfrutatuz eta bagoaz bera. Bueno, paisaiaren aldetikan komenta dezakegu, begira, nire atzean Iruñerria dago, eta haren forma bitxiarekin. Olako zulo baten, edo zulo zabal baten itxura dauka, mendiz inguraturik. Horrek, askotan, suertatzen du, odeitsua eta haize korronte ezberdinak hemen eragitea. Bukaeran edo iparraldean ikus dezakegu Ezkaba mendia eta Aurre Pirinioaren lehendabiziko mendateak. Aldiz, mendebaldean Etxauriko buru handia eta Gaztelu eta Txurregi mendiak Eltxumendiren alboan. Hementxe oso nabaria da eta oso ospetsua Iruñerriko bira, GR bat inguratzen duena, Iruñerri guztia eta ibilbide polita ditugu, pixkat Iruñerri hori hobeki ezagutzeko. Oraintxe ikusten dira gure larreak, gure soroak nola dauden, ze oso nabarmena da eta ospetsua Iruñerriko gari produkzioa eta sakabanatuta partzela guztiak nola dauden orain udaberriaren bukaeran. Hori zen ari dira eta hurrengo bero egunak olakorik egingo dute. Erreniaga eta Aizkibel zerretako erpinean gaude. Erreniaga mendiak olako L baten itxura dauka eta forma edo itxura honen ondorioz eta haizearen norabidea dela medio, hegaztiak erabiltzen dute hemen atzekaldean dakagun bailara korredore migratorio bat bezala. Hor atzekaldean, Alaitz mendia ikusten dugu, Iruñerriko beste mendi bezala, haren konposizioa kararriaz pixkat osatuta egon da, aldiz beko baiaretan hemen Iruñerrian margak edo buztinak baditugu, eta pixkat egokitzen digu landarediaren pixkat distribuzioa ere. Ona igotzen baldin bagara, bista izugarriak ditugu, Iruñerriko herri zein ekosistemei engoa edo, eta hemendikan hegoalderuntz, Baldizarbe zein Nafarroaren zonalde erdia, ikaragarri ongi ikusi dezakegu eta bukaeran hegoaldean Monkaio gero ikusiko dugun bezala. Hemendikan beraz oso alde eta oso bista polita izan dezakegu eta
esan bezala, haizearen norabidearen arabera ikus dezakegu, bai hegazti migratzaileak dataren arabera, edota iaia egunero putre eta saien hegalaldiak edo, gainera oso hurbil. Hurreratu zaitezte eta disfrutatu bista hauekin. Bueno, hementxe, Erreniagan, 3 baso mota aurki ditzakegu. Iparraldeko maldetan, Aristiak, hegoaldeko maldetan aldiz, Artadiak, eta bietan eta askotan reforestazioen bidez, Pinudiak. Bai? Hementxe, pinudi baten ertzean gaude, eta pinuen ekosisteman agertzen den uda txirta desente entzuten ari gara. Uda txirtek egiten dutena da, apirilaren bukaeran Afrikatik datoz, Europara, gure pinudietara batipat ugaltzera, eta oraintxe uda berri eta uda partean egiten dutena da pinuen kopetara igo, eta hasten dira vertikalki hegaz egiten, aldi berean abesten dutelarik. Oso esanguratsua da bere kantua, ohiko makina delako tiu olako kantua dutelako. Igozten direnean zeruraino, gero apurka parakaitas baten itxurarekin planeatu egiten dute, buztana gora dutelarik, eta berriz beste pinudi baten edo pinu baten kopara edo burura lurra eratzen dira. Eta Erreniaga gaur egun famatu da batez ere Doneiako bidea hortik pasatzen delako, ezta? Bai, handikan pasatzen da, Doneiako bidea, Antxinian pasatzen da handikan Doneiako bidea, bueno, bada mendi bat eta mendi guztiak bezala inguruko herriek horretaz baliatu bizitzeko eta ohiko bizitza edo biziropen izateko herri hauetan. Bai, egierran, hemen inguruan ikusten ditugun mendiak, mendeetan zehar, gizakiak ere landu ditu mendi hauek, eta gainera ja berriki hemen Erreniegan, gainera jarri dituzte hainbat antena eta baita ere parke eolikoa. Parke eolikoa, izarrota, aizezorgailuak eta Nafarroko lehenengo aizerrota parkea izan zen hemen Erreniegan. Nik uste 6 jarri zituztela, eta erraten zuten horrekin, 50. hamarkadan, nahikoa zela, Iruñeko kale argindarra, hori, ustetzeko edo mantentzeko. Gaur egun, hasi ziren nik ez dakit edo, nik ez dakit perretxekoa bezala hasi edo, eta, ja, ingurua hori, Erreniega ingurua, Erreniega eta, bera eskuinaldera dijoan mendilerroa, aizerrotaz beteri dago. Bai, egia da, azken finean, egia da, energia berdea dela, baina baita dauka bere olako inpakto bisuala, igual batzuei gustatzen zaie, beste batzuei berriz, igual ez hainbertze. Hori, bai, hala da, eta gero hori, txoriak, handikan pasatu eta gehan horren kontra jo. Hala da, hori ere, herri hauetan, eta herri hauetan inguruko herriei ere, etorri zaie, bizitzeko beste modu bat, edo, mantentzeko, herrietan jendea mantentzeko, hori bai. Pena da hori, etxea, Alaiz Mendizarran errate batarako, Kalabergein aldera jotea, eta tontorra ez dago. Bai, badago, baina haize zorgailua. Orduan, ingurak oso polita, mendik guzti ikusten dira handikan, oso polita, baina ez da gauza berbera. Baita ere, ikusten dugu hemen, mendiaren honetan, oraindik ere nekazaritza bizirik dago. Zakita abeltzainak eta oraindik azienda eta badagoen hemen, edo mendira eramaten dituzten behiak edo ardiak, baino bai hemengo lurrak eta denak landatuta daude. Bai, lurra bai landatuta, soroak eta badire, oloa ere jartzen dituzte, kilorea, galar herria, galar zendea, hemen badaude galar zendean, ondoan badago zizu zendea, osantxaukak dira nik diot hori, bizimoduan, antxinako bizimoduan, antxineko ituretan, eta lurra zen bere bizimodua, azienda zen bere bizimodua, hemengo
bildotzak edo arkumia oso ospetsua da, hemen bertan gendu lehinen, oraindikan, ja, gutxi arte izan da, badago oraindikan artzaina eta baitu bere hartaldea. Desagertuko da gutxi barru. Eta gero bai, baina bueno, beste azindari gaur egun ohiko moduan ez dago inguruan. Bai dira txerritegiak, hemen ondoan, espartzan, baina ez dira mendira ateratzen aziendarekin, hori nabiltzen da bideetan, oso txek direlakoz, gero bere garaian jarri zuten, kendu zuten zegoen bertako zoizka eta jarri zuten pinua. Bai. Eta bueno, hori ematen du orain berreskuratzen ari direla antzinako zoizka, arpeak, aritzak eta bar. Bai ez, hauek izanen ziren lehenagotik ja hor ziren zuhaitzak. Hori da, antzinako bertako zoitzak azken finean, bai. Eta gero, Doneieko bidea, bai, hortik pasatzen da, baina gaur egun ere badaude mendi ibilbide ezberdinak, ezta, hemen inguruan, Erreniega inguruan. Bai, hemen Iñarrian azken finean bagara urbanitak. Hori da, herritan hori gertatzen da, urbanitak gara eta behar dugu, mendia behar dugu edo natura behar dugu. Ni zizurizetik atera, hona etorri galarrera eta ja aldaketa ederra da. Aldaketa ederra, ja, begibistak, paisaiak eta ingurua. Alertotik sortea daukazue. Sortea daukago. Iruñatik atera eta ja bere alaia, hemen baituzen mendiak, baituzen hemen naturguneak, eremuak. Ezkaban arreta betarako, Ezkabako parkea egiten ari da, sortzen ari da, eta alde batekan, erregulatzeko pixka bat, Ezkaban inguruan diren hainbeste 11 bide erregulatzeko, jendea jotzen dela, bazen Ezkaba inoren ondan dago, eta jendea tita batean igo, jaitsi eta ongi pasatzen da. Erreniega badago urrutiago, baina jendea etortzen da egunerona, 2 ordutan goian izaten da, 2 ordutan, 2 ordu terdietan, gaur egun badira aurre jubilatu pila, jubilatuak ere bai, ongi daude oraindikan, jende gazta ere ibiltzen gara ongi, gaur egun jendeak asko erabiltzen du txirrindula, mendi ibilbideak egiteko eta badago ondoan, baina zer gertatzen da, orain arte bidak oso itxiak ziren. Ni Zizurren duela 30 urte, etorri nintzen Zizurra bizitzara, etorri ginen, eta Erreniega etortzera bazen abentura bat. Bazegoen bide bat irekita, baina besteak Arlaiko arreta baterako, hemengo galarko baten bat, baina gero, puntu batean ja, iaia guztiak itxeta ziren. Aziendez dagolako, jendea ez da joaten, lehen joaten ziren mendira aziendarekin. Txalikiedi herritik iritsi gara, eta hemen, lehen esan duzuen moduan, Doneiako bidea jarraituz 2 kilometro erdi egin ditugu hemen, Erreniega lepora. Hemendik tontorrera beste pare bat ditugu. Ikusten duzuenez, behatoki batera iritsi gara eta hemendik kriston bistak ditugu eta kriston ikuspegiak. Batez ere, Iruña herrialdera. Bertan Ezkaba, Txurregi, Adi ere bai ikusten dugu, Saioa, benetan hemen kriston parajeak. Ikusteko eta ezagutzeko eta baita tontorretaz hitz egiteko. Ere bai, hemendik gure ibilbideekin jarraituko dugu. Tontorrera 2 kilometro ditugu. Heldu gara gure gaurko helmugara, Sarikien herrira. Hemendik Erreniega mendia igo dugu, 1031 metro dituen mendia. Hasieran Doneiako bidea jarraitu dugu. Gero lepo batera heldu gara, eta bertan haize errotez gozatzeko aukera izan dugu. Antena pasa eta gero tontorrera iritsi gara. Bertatik Lizarraldea eta Iruñaldea ikusteko aukera izan dugu. Eta nola ez, Jurramendi alde batean eta beste aldetik berriz Adi, Txurregi, Izaga,
beste hainbat mendi. Egia esan, oso ikuspegi politak ditu. Ibilaldia oso erreza da, 7 kilometro dira guztira, eta bai familiakin eta txikiekin egiteko gomendagarria da. Beste gomendio txiki bat, bidean barna ez dago iturririk, beraz, hoberena hemen Zerikien herrian, daukagun iturrian, hemen eliza ondoan aurkitzen dena, ura hartu, motxila bete, eta ibilbide zehar egitea da. Besterik gabe, hurrengoan ikusiko dugu elkar. Erreniagaren pinudi batean, eta Nafarro edo pinudiak dituen arazo bat, bai Nafarroan, bai beste leku batzutan, bada poltsa honen animalia edo. Zeintzuk egiten dituzte poltsa hauek? Prozesionaria delako insektu bat, bai? Oraintxe, bertan, ez daude barruan, ze haien zikloa, haien biziaren zikloa nola funtzionatzen du. Zer egiten dute? Helduak hegazte egiten dutenean, tximeleta hegazte egiten duenean, arrautza paratzen ditu pinuden, ostoen beheko partian. Hortxe gero, arrak ateatzen direnean, hasten dira osto horietaz elikatzen, eta inguratzen dira horako poltsa, badirudi arizko poltsa direla, ez dira ukitu behar, ze askotan urtikanteak eta mindu gaitezke ordun, hortxe barruan elikatzen dira, eta ja tamaina handi bat dakatenean, haien momentua heltzen denean, batez ere negua hor pasatu dutenean, lehendabiziko berotasuneko egunetan, otsailaren bukaeran edo martxoaren hasieran, jaitsi egiten dira enborretatik eta zorutik ikusten ditugu bata bestearen atzean. Horiei prozesionaria bezala ezagutzen ditugu eta egiten ari direna da lurreratu. Lurpean pupa egiten dira eta uztailaren lehendabiziko astean edo ekainaren bukaeran lurretik ateatzen dira berriz ere heldu bezala, tximeleta bezala. Tximeleta txuria da, eta nola egin dezakegu pixkat guda edo nola saiestu dezakegu haien presentzia, askotan gure baso mistuak izatea komenigarria da, eta ja eremu lokaletan askotan fumigatu egin da urtean zehar, baina mesedegarria izango litzateke batez ere kontrol biologikoa. Zein jaten ditu olako harrak? Handiak direnean, kukuak. Eta argi oilarrak jaten dituzte olako har handiak. Eta txikitxoa direnean hemen poltsetan, askotan kaskabeltzek egiten dutena zulatu eta hortaz jan. Beraz, agian mesedegarria izango litzateke gure pinudientzat kabikutxak paratzea eta haien depredadoreak edo pixkat mesede egitea. Ze askotan kaskabeltzek behar dutena eta argi oilarrek zuloak izaten ohi dira. Eta agian gure pinudiek ez dakate olako adina zuloak eraiteko. Orduan, txola horiek paratzen baitugu, segurazki, piko horien dentsitateak murriztu egingo ditugula eta agian haien dentsitatea gure baso kudeaketa forestari mesede egitea. Erreniagatik, hortikan erortzen diren urak, bai iparraldetik eta bai hegoaldetik, Arga ibaira jotzen dute. Hegoaldeko urek, lehendabizi, topo egiten dute Robo ibaiarekin. Hementxe, ikus dezakegu, Robo ibaiaren zatitxo bat, baditugu Nafarroaren zonalde herrian ibai batzuk oso ondoraturik daudenak. Adibidez, Robo ibaiaren zati hau. Horako altuera babestu izan dute, batez ere ibai ertzeko
edo ibai ertzetan bizi diren animaliak hementxe konserbatu ahal izateko. Hementxe leku hontan, naiz eta idilikoa edo horako edertasuna ez izan, hementxe ikus dezakegu animalia bitxien aztarnak. Hortxe behan, adibidez, igarabaren aztarna daude eta lepazturia eta agian bisoi europarraren aztarnak ere. Askotan, animaliek behar dutena bakarri da leku bat lehor pasatu ahal izateko. Askotan, gure zubiek ez dituzte olako lekurik, baina agian Euskal Herriko herri guztiek izan beharko genituzke olako paso lehorrak gure animaliak edo haien konservazioa pixkat lortzeko. Hementxe, naiz eta nahiko artifiziala izan, bada leku polita jakiteko zein animalia dauden eta zeintzuk ez. Errobo ibaian eta Erreniagaren hegoaldean animalia bitxi hauek egon badaude eta hementxe ikus ditzakegu. Hementxe Erreniagaren puntan gaude, gainean gaude, tontorrean, eta, adierazgarria da, mendi honen aldea, bai ipar, bai hegoaldeko maldetan, eta bista ikusgarria da. Hemendikan, bai Nafarroaren iparra, zein Nafarroaren hegoaldeko bista disfruta ditzakegu. Jende askok eta askok Iruñerritik hona datoz, bizkat haien gauzetaz erreflexionatzeko, eta oso alde polita ikusten da garai hontan, bai hegoaldeko soro ideia horiekin eta iparreko soro berdekin. Anima zaitezte etortzera eta bista hauetaz disfrutatzea, eta hauxe izan da saio honen emana, espero dugu gustatu izana eta aurren arte. Esker. Ez da lantzen. Ez da lantzen, ez da garbitzen. Hori, zaurionez, duela 10 urte edo, jasi ziren bertakoek garbitzen. Bertakoek garbitzen, eta herri bakoitza baduka bere igoera Erreniagara, gutxi gora bera. Bai, tamalez hori ez da, ikusten ari gara, hori ez dela mendi guztietan pasatzen, baizik eta mendi batzuk gero eta makurrago, gero eta bideak eta etxiago, kasu batzutan ja bideak ja erabat desagertu dira, galdu dira. Bai. Mila esker, Pablo. Jarrituko dugu hemengo inguruak ezagutzen. Bale. Mila esker zuri. Mila esker. Herriko parrokia mendi txontxor batean kokatuta dago, eta gainera hemendik ikus ditzakegu Iruñerriko hainbat herri, Iruña eta noski baita Erreniagako mendia. Eraikin hau, eraikin erromanikoa da, 12. mendekoa. Zizur txikian, Erreniagako bidean, Tonellauko bidean, iturri zahar hau aurkitzen dugu, Erdi Aroko iturria, gaur egun erabat zahar berrituta dagoena, eta hementxe bukatzen dugu ja gaurko saioa. Bertze bat arte.
Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.